Non gaude? Nor deitu gaitu arazora? Zergatik gabiltza tiro gurutzatuen artean hil zorian, gerla oio egileak trintxeraren maldan gelditu direnean? Gerla hau ez da gurea, marmaratuz mukizapiak hau aitzinean jartzen genituen gazen trabak ekiditeko. Gau mutua zen gure interlokutore bakarra. Sugeak, ardiak, hormona sintetikoz zein abere iriniz hasi urde gurintxuak. Erreformako aharik hankail trapatuak buruzoko aserretuan nituen batez. Ene probintxara sartzeko borobilean, egiazko aluzinazioa ukan nuen. Kotxearen argipe zurian, ardiak ahal miretz nitzakeen. Roinpuñaren belardian, xaloki eta ertsaini gabe. Bez ondoan simikatu nuen. Fatboy eslimen zinta geldiarazi. Eta ikusgarriari so geratu nintzaion. Ahoa bete hortz. Arrazintxo izateko eta gure paranoia naturalari fidel izanez, gagua sardura argintzen deneran, uste dut hor, polizia armatu kontrola batean suertatu baldin banintz, ez nintzela gutxiago durdurazatuko. Polizia gizonei, alias indar errepresiboei, eskatzen zituzten 3 zuzenbide ezberdinekiko paperak erakutsiko nizkien eta ikaratia askatuz pasatzera deituko ninduketen. Hots. Baina hor, ardiak ziren agertzen. Nondik norako argitasun izpirik gabe. Bazterretara barrandan behagon nintzen. Nehore zegoen. Ez kasketadunik, ez kaputxadunik, ez kasko laserdunik, ez adizkiderik eta ez etxairik.